Lehendakariaren ustez presoen kolektiboaren agiria aurrera pauso esanguratsua da. Orain banan-banan pauso gehiago emateko eskatzen die. Azken batean kolektiboak planteamendu bat egiten du, baina gero hortan presoek bere neurriak hartu behar dituzte edo bere ekimenak izan behar dituzte. Eta batez ere, etaren desarmea eskatu du. Horretaz guztiaz mintzatzeko bilera eskatu dio Rajoy presidenteari. Bidali egin diot mezu bat, espero duta hurrengo egunetan egon ahal izatea berarekin. Kartzeletako politika Espainiako gobernuaren eskumena izanik, Urkulluk azpimarratu du legea aldatu gabe ere neurriak har ditzaketela. Presoen kolektiboko kideei Langraitzeko eta Zaballako bidea hartzeko aukera adierazi die. Es la vía en la que se pueden mirar las presas y presos contemplados en este comunicado del colectivo. Etatik aldendu diren presoek abiatu duten bidea alegia. Eta presoek eragindako kaltea onartu zeman duten pausoaren ondoren, esan du, alderdiek ere pausoak eman beharko lituzketela, orain ia geldirik dagoen bake eta bizikidetzako lantaldean. Oraindik abiatzeko dagoen estatus berriaren lantaldeaz, Urkulluk azpimarratu du alderdien zeregina dela, baina Jaurlaritza laguntzeko prest dagoela hala eskatzen bazaio. Urkulluk bere proposamena zein izango litzatekeen zehaztu du. Elkarrizketa indar politikoen artean, akordioa indar politikoen artean, negoziazio batean ondorioz. Erabakitzea erakundetan, kasu honetan legebiltzarrean eta berrespena, akordio horren berrespena euskal gizartearen eskutik.